Atzo ireki zituzten Araba, Bizkaia eta Gipuzkoako hainbat ikastetxe, baina ikastetxe horien irekitzea ez da eredugarria izan. Eta gure ustez eredugarria izan dena izan da zentroek, ikasleek, irakasleek eta gurasoek erakutsi duten jarrera. Eta jarrera hori azpimarratu nahi genuke bat egiten dugulako jarrera horrekin. Danok nahi dugu ikusi berriz ere ikasleak gelatara sartzen, danok nahi dugu ikusi berriz ere eskoletan klase presentzialak egiten direla, baina badira neurri garrantzitsuak, sozio sanitarioak hartu behar direnak geletara itzulera hau berme guztiekin egiteko. Guk behin eta berriro errepikatu izan dugu oso garrantzitsua dela ikasle, irakasle eta ikastetxeetan lan egiten duten pertsona guztien osasuna zaintzea. Eta osasuna zaintzeaz gainera hartu behar dituzten ikasgaiak egora egokian hartzea. Eta faltan bota dugu hori Eusko Jaurlaritzaren aldetik, eta ez dugu faltan bota hezkuntza komunitatearen aldetik. Zentzu horretan oso arduraz jokatu dutela iruditzen zaigu. Guk uste dugu badirela momentu honetan erantzun beharreko galdera batzuk. Eta galdera oso simpleak dira, baina lehen esaten nuen bezala oso garrantzitsua dela orain erantzutea. Eta zoritxarrez uste dugu inertzia zarrek, presak eta beste zenbait kontuk ez dutela uzten hausnarketa sakon bat egiten, ditugun proposamenak mai gaineratzen eta egin behar duguna ganoraz eta tajuz egiten. Gizarte gisa aurrera egiteko daukagun erronka zalantzarik gabe handia da, eta ondo egiten balin badugu gauzak ongi aterako dira, baina presaz eta korrika egiten balin badugu arrisku handi batzuk hartzen ari garela iruditzen zaigu. Honezkero denok dakigu ikastetxeetako funtzionamentua ez dela berdina izango datorren kurtsoan. Eta era berean aste hauetako konfinamenduak argi utzi dizkigu badauzkagula hainbat gabezia eta hainbat behar hezkuntzaren kalitatea ikasle guztiei bermatu ahal izateko. Eta galdera horiek ere erantzun beharra dago orain. Zentzu honetan, Euskal Herria Bilduk irakasle kopurua haunditzea proposatzen du. Irakasle kopurua haunditzea guztien osasuna eta segurtasuna bermatzeaz gain, irakaskuntzaren kalitatea bermatu ahal izateko eta lehen esan dudan bezala inor ez atzean uzteko. Guztiok pentsatu dugu aurrez aurrezko eskolak egoera berezian egongo direla eta egingo direla datorren ikasturtean. Datorren ikasturtea ez dela ohikoa izango. Eta zentzu horretan orain egingo ditudan zenbait proposamen dira Euskal Herria Bilduk mai gainean jartzen dituenak, baina beste zenbait proposamen jarri izan ditugunean bezala jartzen ditugu eztabaidarako, jartzen ditugu hausnarketarako, jartzen ditugu batez ere partekatzeko. Gure ustez, datorren ikasturteari egoki aurre egiteko, esan bezala irakasle kopurua igo egin behar da. Gehieneko ratioa 15 ikaslera murriztuko bada eta ikastetxeek gainera online bidez, bideokonferentzien bidez jarraitu beharko balin badute beraien klaseak ematen, nahita nahiezkoa izango da irakasle kopuru hori handitzea. Euskal hezkuntza sistema guztia kontuan hartuta beraz, Euskal hezkuntza sistema guztiari begiratu diogu plan hau egiterakoan, guk uste dugu irakasle kopuruak 21 igo beharko lukeela egoera era honetan dagoen bitartean, egoera salbuespenezkoa den bitartean. 20ra igota egongo ginateke Europako iparraldeko estatu garrantzitsuenen ratioen ingurura iristen, Estonia, Danimarka edo Finlandiako ratioetara iristen. Eta horrek lagunduko luke hain zuzen ere ikasle bakoitzak behar duen arreta era egokian ematen eta irakasleek ere beraien lana egiteko baldintza egokiak izaten.